www.radiovoce.info. Consciente siempre de la necesidad de la liberación del propio pueblo para poder ser solidarios y no cómplices con los crímenes del gran capital. Y con orgullo de formar parte de la izquierda abertzale y del MNV de aquel entonces, de aquellos años, para aportar desde dentro internacionalismo solidario al proyecto socialista y nacional de Euskal Herria, de una Euskal Herria independiente. Eta inoiz baino mekanismo zorrotzagoak ditu herri hori burujabetza ebasteko. Baina ez gaude geldirik. Internazionalismoa da imperialismoaren aurka langileok naiz herriok izan dugun arma politikoa. Eta erresistentziaren eta herri boterearen bitartez gurea defendatu dugu imperioaren aurrean. Herriok imperialismoaren kontrako borrokak galduko ditugu bai. Baina ez gaituzue inoiz garaituko. Internazionalismoa herrien arteko samortasuna dela zioen borrokalari handi batek. Eta hori praktikara eramaten saiatu gara askapenatik. Eta azken 90 urteetan hala egin dugu. 11 herri ikasi dugu maitatzen. Eta baita mundu oso baten askatasunagatik borrokatzen ere. Baina beti ere nongoak garen ahaztu gabe. Gure herriaren askatasuna lortzea egin dezakegun ekarpen internazionalista handiena dela jakitun. Askapenak, elkartasun internazionalista du oinarri. Zentzu horretan, Europar Batasunaren kanpo politika salatzeaz gain, beste herri langileekiko elkartasuna praktikara eramango dugu. Europar Batasunak eskuartze imperialistetan duen rola ozen salatuko dugu. Mugetan duen jarrera itzailea azaleraziko dugu. Sinatutako akordio ekonomiko zein militarren kontra egingo dugu. Burgesiaren politika itogarriak salatuko ditugu. Eta nola ez, harreman asimetrikoen aurka agertuko gara. Gure elkartasun politikoa gauzatzen jarretuko dugu.
Europar Batasunaren politika imperialista mahaiganean jarriz. Baina argi daukagu, askapenak soilik ezingo du munstro horren aurrean borroka irabazi. Eta horregatik lehen egitekoa bidelagunak izango ditugunekin harremanak egitea izango da. Baina bide luzea dugu aurretik. Izan ere, Europar Batasuna salatzeaz eta suntsitzeko apustua egiteaz haratago joan behar dugu. Zer nolako Europan bizi nahi dugun pentsatzea ere badagokigu, eta zer nolako harremanak garatuko ditugun eztabaidatzen hasi beharko gara. Gaurtik aurrera etapa berri bat astera doa askapena, astera guaz. Eta horrekin batera, Europar Batasunaren kontra eta sistema kapitalista heteropatriarkarra gaindituko duen Europa sozialista, feminista eta aske baten alde lan egitera gonbidatzen zaituztegu. Berandu baino lehen, hainbeste amesten dugun Euskal Herri eta mundu hori irabaz dezago. Gora Euskal Herria sozialista, feminista eta internazionalista!